bakizuen lez, 2019an EH Bildu Galdakon heldu ginen alkatetzara eta argi geneukan buelta bat eman behar geniola etxe bizitza politikari. Adrioan oinarritutako politika hori, ba, pertsonengan zentratutako politika bihurtu behar genuen. Adibidez, heldu ginenean, gobernu heldu ginenean, egoera zaurgarrian egoazen pertsonentzat bakarrik hiru etxe bizitza geneuzkan, egokituta, eta gaur egun, ba, bueno, apurka-apurka urtero erosten joan gara eta egokitzen, eta esan duen moduen gaur egun 15 etxe bizitza dauzkagu jada, egoera zaurgarrian dauzen pertsona hoientzat. Uste dut oso garrantzitsua dela, etxe bizitza parke publikoa handitzea urtero-urtero, eta hala egiten dugu gure udaletxeko aurrekontuetan partida horretarako bideratuz. Eta egia da, hemen mugarri bat egon dela, Galdakaon, zuzkidura bizitokien proiektuagaz. Oindala lau urte eta piku, gobernura heldu bezain laster, Eusko Jaurlaritzara joan ginen, eta etxe bizitza sailarekin adostu genuen, 60 zuzkidura bizitoki hemen Galdakaon eraikitzea. Eusko Jaurlaritzak 2,4 milioi jarri zituen, eta Galdakoko udalak beste 5 milioi. 60 etxe bizitza horietatik, 42 herriko gazteentzat izan dira, eta hilabete barru edo bizitzara sartuko dira. Beste 16, ba, guraso bakarreko familientzat, eta beste 2, mugikortasun urriko pertsonentzat. Guztiak, alokairu sozialeko etxe bizitzak izango dira, 250 eta 350 euro artekoak. Eta uste dut hori oso mugarri garrantzitsua izan dela Galdakaon, eta hala ikusi da, jente asko eta askok izen eman dauelako zerrendetan apuntatzeko. Horretaz gain, akordio garrantzitsuak behar lortu dugu udaletxean. Adibidez, guneten katuen izendapena osoko bilkurara eraman genuen, eta udal gobernuaren eta alderdi sozialistaren arteko akordio bati esker, ointxe bertan, lanean ari gara, ba, lau hileren buruan, azterketa bat egiteko, eta urrengo hiru urteetako etxe bizitza plangintza Eusko Jaurlaritzara bidaltzeko, eta esan duen moduan, Galdakaon, gune tenkatuen izendapena ba, ezartzeko, eta beharrezko neurriak hartu ahal izateko. Esan duen moden hasieran, Adreioan oinarritutako baino, pertsonengan zentratutako politika da gurea, Galdakaoko udalean, hirigintza arloan, eta urtero-urtero esan duen moduan, etxe bizitzak eskuratzeko aukera baliatzen dugu, eta birgaitzeko eta irisgarritasuna hobetzeko be, diru laguntza lerroak martxan jarri dugu. Eta azkenik, osoko bilkuran, hirigintza antolamendu plan orokorraren hasierako ba, onarpena adostu genuen, eta oraintxe bertan lanean ari gara, ba, urrengo hiru urteetan behintzat hasierako onarpen hori finkatuta egoteko, eta herriko eraiki garretosuna ba, egungo errealitatera egokitzeko, eta beste egune batzuk ba, kontsolidatua izateko, eta esan duen moduan hirigintza gaurko errealitatera egokitzeko eta pertsonengan zentratu ahal izateko.